Eguerdion guztiei, ongi etorri berriz ere feminismotik bizitzak erdigunean jardunaldietara. Bigarren panelarekin hasiko gara eta panel honetan zaintzaz begira zabaltzen jarraituko dugu. Oraingoan agroekofeminismoaren, desgaitasunaren eta partaidetza soziopolitikoaren ikuspegian sakonduko dugu. Gure lehenengo gonbidatua Marina Sagasti Zabal Emilio Jus da, egun EHUko ikaslea da eta soziologian doktorea. Etxeko eta zaintza lanen enpleguaren eta parte hartze soziopolitikoaren arteko gurutzaketari buruz ikertu du batik bat. Oraintxe bertan ikerketa proiektu batean dabil, COVID-19ak Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako zaharegoitzetan langileengan izan duen inpaktua ikertzen. Horrez gain, mugimendu feministan parte hartze aktiboa dauka eta bilgune feministako kidea da. Ongi etorri Marina, mila esker gurekin egoteagatik eta zurea da hitza. Eskerrik asko Maili. Vale, ba, bueno, eskerrik asko gonbidapenagatik, plazerra da hemen egotea eta ba, bueno, hitz egin alizatea eta partekatu alizatea. Eta bueno, ez, apur bat ba, gonbidapena jaso nuenean, ez, eta bueno, zaintzaren inguruan hitz egingo dugu, zaintzaren inguruan izango dira jardunaldiak, eta ba, ez, mai honen helburua bazen ba, zaintzaren ohiko definizioa zarago edo, ez, ba, apur bat ba, begirada zabaltzekoa eta bestelako ba, bueno, ez, eremu batzu eta batzuei ere erreparatzea, ez? Eta bueno, egia da, ba, zaintzaren inguruan ari garenean normalean oso modu murriztatzailean ulertzen dugula, normalean ulertzen dugu edo ez, ba, normalean pentsatzen dugunean zaintzan lehenengo gauza aitortzen zaiguna, ez? Da, gainera orain martxoan gaudela, martxoaren 8a izan da ezain dela inbestez eta berdintasun politikei esker, baina bueno, berdintasun politikeak direla eta ere, ez, ba, martxoaren 8an dana hitzaldiak nahi dira kontziliazioaren inguruan, ez, eta hitz egin kontziliazioaren inguruan, eta bueno, eta ondo dago, eta hori positiboa da, ez, baina hori, askotan ikuspegi murriztatzaile horretatik izaten da, hau da, ulertzen da zaintza dela, umeak zaintzea, eta testu inguru jakin batean, ez? Normalean ba bikote heterosexualen errealitatean, ez? Eta hemen ikusten duguna da, egia da, ez? Ba bueno, sexuaren araberako lanbanaketa mantendu egin dela, ez? Lehen goizean ba bueno, Carol Peitmanek osongi azaldu bezala, ez, kontratu sexuala mantentzen da eta hori da ikusten duguna, nahiz eta bueno, emakumeak gero eta gehiago lan merkatura sartu egin dira edo beraien presentzia handitu egin da, baina etxeko eta zaintza lanak nolabait beraien parte hartzea etxeko eta zaintza lanetan ba bere horretan mantendu egin da, ez? Ta gainera nolabait lan merkatura sartzerakoan edo gehiago bultzatu denean beraien parte hartzea lan merkatuan ez da izan hainbeste berdintasuna bultzatzeko, hori ere bai, baina sartu dira lan merkatu batera ja, ba, oso prekarioa, regulatu gabea, ez, politika neoliberalek ere sustatu dutelako emakumeen presentzia lan merkatuan, ez, ekonomia aktibatzea izan delako kontziliazio politiken helburu nagusiena eta ez horren beste berdintasuna, ez, eta horregatik ba bueno, pues badaude mugak ere zentzu horretan, ez, eta ez dute kuestionatu sexuaren araberako lanbanaketa, ez, eta gaur egun testuinguru honetan emakumei eskatzen zaiena da euren eguneroko bizitzetan nolabait ba kapitala eta bizitza kontziliatu behar izatea, ez, individualki gatazka hori bizi behar izatea eta gatazka horri aurre egitea, ez, eta bueno, pues hau oso problematikoa da nolabait, ez. Eta bueno, ikuspegi honen aurrean ba bi perspektiba garatu dira nolabait, ez? Realitatea aztertzeko. Bata baikorragoa nahi badugu eta bestea ba bueno, nolabait falta direnak azpimarratzen dituena edo ez dakit, ezkorragoa edo esan dezakegu. Lehenengo ikuspegiak azpimarratuko duena da ba bueno, bereziki azken urteetan, ez, zaintza modu murriztatzaile honetan ulertuta, ez, ba, gizonen inplikazioa gero eta gehiago dela, ez, hau da, aitatasun berriak sortzen ari direla, maskulinitate eredua aldatu egiten ari dela,
Ez, eta hau ikusten da, ez, jendarte mailan denboraren erabilera aztertzen badugu, azken urteetan ba, ikusten da, ez, nola gizonek handitu egin duten beraien dedikazioa edo beraien implikazioa zaintzaren eremu honetan, ez? Hau ikusi dezakegu. Eta nolabait, ba, batzuek esaten dute maskulinitate hegemonikoa ari dela ba, berdefinitzen eta gaur egun, ez, ba, jendarteak espero duela gizonengan ba, beraiek implikatzea nola baitez, umen zaintza horretan. Hau, ba, nola baitez, ba, ikuspegi baikor horrek ez asko azpimarratzen du. Gero daukagu, beste ikuspegia ez, eta honek esango digu, ba, kontu zibiltzeko, ez, joera hau ikusten dugun bitartean, baita ere, ez, ba, denboraren banaketari begiratuta, jendarte mailan ikusten da, paraleloki, emakumeek ere, handitu egin dutela beraien implikazioa zaintzan, ez? Hau da, aitatasun berrien berriekin batera, amatasun intensiboa ere gertatzen ari dela, ez? Hau da, biek ala biek ari direla banditzen, euren, edo biek ala biek handitu dutela beraien parte hartzea edo implikazioa zaintzetan, ez? Eta horrez gain, ba, ikuspegi honetatik ez, ba, batez ere azpimarratuko dela, ba, sexuaren araberako lanbanaketa hori mantentzen dela, parte hartzea soziopolitikoari begiratzen baldin badiogu gainera, ikerketa batzuek ba, zer erakutsi dute, ba, hori ez, errealitate honetan. Ezkontza heteroseksuala zer esan nahi du. Hori gertatzen denean, gizonen parte hartzea handitu egiten da, eremu soziopolitikoan, eta emakumena jeitsi egiten da. Gainera, testu inguru honetan, umeak agertzen direnean edo umeak izaten dituztenean, arrakala are gehiago handitu egiten da, ez? Gizonak gehiago implikatzen dira eremu soziopolitikoan eta emakumeak gutxiago implikatzen dira. Eta lan merkatuaren testu inguruan pauta berdintsua da. Berdin-berdin gertatzen da, ez? Naiz eta, bueno, egia da, ba, gaur egun, ez? Emakume modernoaren figura edo maskulinitate hegemonikoaren figura horiek baldatu egin dira eta egunez, ba, emakume modernoa da lan merkatuan ere ari dena, ez? Gaur egun gazteei galdetzen baldin badiozu, gazte ez, neskek ez dut esango bai, etorkizunean nahi dut etxeko andrea izan, ez? Ba ez, ez, emakume modernoaren figura pues noski da lan merkatuan egotea, ez? Eta ba hori, ez, badago presentzia bikoitz bat, ez? Emakumeak badaude lan merkatuan eta ba etxeko ta zaintza lanetan, baina claro, ez, nahi baldin badute militantzian aritu, ba presentzia hirukoitz bat hartu beharko lukete beraien gain, ez? Eta zentzu honetan, ba, emakume langilearen figura, ba, ongi ikusia baldin badago jendartean, edo balioetan, maila simbolikoan nahi badugu, ba, nuke berdina esango emakume militantearen inguruan, ez? Hau da, egun ere, ba, politikan aritzen diren, ez? Eta politikan maiuskulas, ez? Nola bait, aritzen diren emakumeen figura, ba, ez dela ailegitimoa, ez? Eta nik behintzat ikerketan ikusi dudana, izan da gehiago, ba, nola, inguru guztiak, modu konstiente zen inkonstientean, ba, ez dituela animatzen emakume hauek, ba, eremu horretan parte hartzeko, ez? Kontrakoa, Maritxua izu, ez, nahikoa daukazu ja zure benetan, ez, nahikoa daukazu zure lanean aritzen zara, orain gainera gurasoen zaintza sarduratzen ari zara benetan, sartu behar zara ere olako rolloetan, ez, apur bat, ba nahi gabe inguruak ere esaten dio, jo, ez, zainduz euro burua, ez, igual hartu ere denbora beste gauza batzutarako, ez, eta bueno, pues, zentzu horretan zailtasunak daude. Naiz eta, bueno, ez, esan dugun, hau errealitate konkretu bat da, eta begirada zabaltzen baldin badugu, ez, bestelako bikoteak ere baditugu, eta horren inguruko ikerketak ere badaude, esaterako, ez, ba, gehi bikoteen kasuan, gizonek heteroseksualekin konparatuta adibidez, ez, ba, ikusten da, egunean bataz beste, 29 minutu gehiago, dedikatzen diotela etxeko eremuari. Ez? Eta bikote lesbianen kasuan adibidez, ez? Ba, lehen komentatu dugun arrakalau,
ez da gertatzen, ez parte hartze soziopolitikoan, ez da, bueno, bereziki lan merkatuari begiratuta, ez? Hori ez da gertatzen, eta gertatzekotan denborarekin desagertu egiten da, ez? Hau da, posible da gertatzea, ze batek amatasun baimena hartu du, edo eszedentzia bat hartu du, eta horre gero inpaktu bat dauka bere soldatan, ez? Edo bere ibilbide profesionalean, esan dezakegu, baina lesbianen arteko bikotetan gero hori desagertu egiten da. Eta esango nuke ere, ez, gehiago zabaltzen badugu, eta bestelako familia eredu batzuetan pentsatzen baldin badugu, ez, eta ez bikotea nolabait erdigunean dutenak, ba, are esperientzia parekideago eta interesgarriagoak topatuko ditugula. Egia da, dela eremu bat ikertzeke dagoena, gutxi eginda honen inguruan, eta egia da, olako eredu gutxi ditugula, eta erreferente gutxi, baina esango nuke, ez, ba, hortik, ba, dagoela, ba, bueno, bide interesgarri bat behintzat, ez? Eta, bueno, ba, testu inguru honetan ere, ez, ba, umen zaintzaz ari garela, eta militantziaz edo parte hartze soziopolitikoaz ari bagara, ba, bueno, egia da, ez esan dudana, zailtasunak daude, ez, emakume militantearen figura oraindik ere ez da oso legitimoa, gizonen auzientzia etxeko eremuan legitimoa denean, ba, emakumena, ba, ez hainbeste, ez, eta arrazoia baldin bada militantzia, ba, are gutxiago, baina, bueno, pues, egia da estrategiak sortu direla, ba, ba, uztartu alizateko, ba, eremu horiek, ez, eta militantzian ere aritu alizateko, edo parte hartze soziopolitikoan ere aritu alizateko. Eta adibidez, ez, ba, ze estrategiak garatu dira, ba, asamblada batera, ba, ba, umearekin joatea, ez? Edo jardunaldi hauetan, ba, haurtzaindegi zerbitzua jartzea, esaterako, ez? Edo greba feministetan, ba, zaintzagune komunitarioak sortzea, ez? Olakoak egia da, ez? Ba, estrategia garatu direla, maila komunitarioan, estrategia horiek interesgarriak dira, ez? Balioan jarri behar ditugu, nahiz eta, bueno, nik uste, ez? Oraindik, ba, hortik, ba, daukagu zer garatu, ez? Azkenean, ba, bueno, zaintzagune komunitarioak izan ziren urtean behin, eta ez, ba, besterik edo gutxi garatu eginda, ez. Baina, bestelako testu inguru batzuei buruz hitz egiten baldin badugu, hau da, zaintza ere, zaintzaren definizioa, umez, arago, ez, eramaten baldin badugu, ba, estenatokia bestelakoa da, ez, eta hau da, ulertzen baldin badugu, ez, ekonomia feministak eta jardunaldi hauetan zehar, ez, askotan, aipatu den bezala, ez, azkenean, elkarmenpekoa garela, ez dagoela izaki guztiz autonomorik eta gure bizitzan zehar, momentu jakin batzuetan gehiago, baina bizitza osoan zehar, ez, zaintza beharrak ditugula, ez, zaurgarriak garela, eta ba hori, ez, zaintza beharrezkoa den zerbait dela, ez, eta pentsatzen baldin badugu gaixotasunetan, anistasun funtzionalean, nagusien zaintzan, ez, hau da, hain positiboak edo zoriontasunarekin, ez, ba, ba, ez dakit, ez, edo alderdi positiboekin, ba, ulertzeko, ulertu daiteke, baina, bueno, baita ere baditu bereremu gogorrak, zaiak, harreman eskazak, ez, ze, bueno, egin dira kanpaina handiak, ez, ba, aitatasunaren arira, ba, aitek hartzeko, ez, beraien ardura umei dagokionez, oso polita delako, ez dakizu ze gauza galtzen dituzun, eta bar, baina, ba, daude, ez, beste, ba, bueno, realitate batzuk ez direnak ainarrezak, eta hor dago gakoa, ez, hor nik ikusi dudana izan da, ba, ez, ja gertatzen baldin bada amatasunean, ez, ba, emakumeak desagertu egiten direla militantziaren esparruetatik, bestelako zaintza testu inguru batzuetan pentsatzen baldin badugu, utxunea area ageriagoa da, ez, zailtasun handiak daude, eta normalean, ez, edo nik behintzat ikerketan ikusi dudana, izan da, ba, utzi egin dutela militantziaren eremuan. Utzi egin dute, edo, bueno, gero egia da, ez, segun eta zeri begiratzen diogun, eta igual politikaren eremu, bestelako eremu batzuk ere kontutan hartzen baldin baditugu, informalagoak direnak, ez, nolabait eguneroko bizitzaren aferei, ba, aferekin lotura estuagoa dutenak, ba, hor, emakumen parte hartzea, ba, ba, mantendu egiten da, ez, nahiz eta egia da, ba, politikotzat askotan ez dugu jotzen,
baina hor, emakumeak egon badaude, ez? Ba, guraso elkarteak, senideen elkarteak, ez? Ba, egoitzetako ba hori senideak, ez, edo egoitzetan dauden hoien senideak edo presoen senideak, ez, asko dira eta askotan ba ez dira ez maiuskulas idazten den politika hoien parte edo ez dira protagonistak ere beraiek, ez, askotan ba ulertzen dugu bertan daudelako ba direlako ez dakin noren ama, ez dakin noren alaba, ez dakin noren emazte, neskalagun eta bar, ez? Eta orduan bueno, pues zentzu horretan bere mugak baditu. Baina, bueno, Agustia esan data ja maitzeko, ez, esan nahiko nuke, ba, erronka potoloago daukagula, eta gainera, ez, ba, egun, osasun krisi, daukagun osasun krisia dela eta, ba, zaintzaren afera, ba, erdigunean kokatu da daukagula, ez, eta, ba, pentsatu behar dugula, ba, nola, ez, aldaketa soziala nola egin, eta nola antolatu, ba, horri guztiari aurre egiteko, ez, eta parte hartze soziopolitikoaren eremuan, ba, baita ere nola sortu elkarteak, erakundeak, asanbladak eta bar, ez, nun, ba, zaintzaileak ere egongo diren, ez, eta nola egiten dugu kolektiboki, ba, guztiok zaintzaren eremu horretan, ba, implikazioa eukitzeko, ez, eta guztiok, ba, gure ekarpena bertan egiteko. Marina, mila esker, klabe handiak eman dituzu, gero jarraituko dugu zurekin hizketan, eta orain gurekin dugu Rosa Ugalde Urbistondo. Rosa elkartuko gizarte langilea da, eta berdintasun teknikaria. Elkarteaneko emakume taldeko kidea da, eta elkarteak da EAEko desgaitasun fisikoa duten pertsonen konfederazioaren koordinadora. Ongi etorri, Rosa? Esango diot nik. Rosa, entzuten nauzu? Ez dakit mikrofonoa itzalita duzun. Ez dakit probatu dezakezun mikroa konektatzen. Bai, arazo teknikoak izaten ari ditugu, orduan igual jarraituko dugu Soniarekin. Sonia Inguza Zumalde hemen dugu gurekin. Sonia nekazaritza eta abeltzaintzako teknikaria da, derrigorrezko hezkuntza amaitzen ez duten gazteentzako berme sozialeko programetan hezitzaile aritua, eta geroztik, familiako baratzetik, barazki ekoizpen ekologiko bat muntatzera animatu zen. Gainera, eskola publiko bateko sukaldari gisa kombinatu du bere lana, eta lab sindikatuan lan sindikalerako liberatua dago momentu honetan. Gainera, Sonia Etxalde Emakumea kolektiboko kidea da, eta Sonia hemen dugu, ongi etorri Sonia, mila esker gurekin egoteagatik, eta zurea da hitza. Ba, eskerrik asko. Bueno, eskertzen dugu pilo bat mugimendu kanpesinotik edo baserritarren mugimendutik konbidapena jasotzea. Ze ez da ohikoa, ez? Egia da, Europan iharduten duten nekazaritzan da, pues igual biztanleriaren 1%-a, eta kostaten da, bueno, anuntzio, esne edo jogurten anuntziotik aparte, ba, mediotan agertzea, ez? Nik prebio bat egingo dut etxalderi buruz berbain baino lehen, ba, zergaitik sortu zen, ez? Ba, igual joan bargara, oin dela 60 urte, zelan elikadura sistema, zelan zegoen Euskal Herrien, ba, zelan zegoen denetarik, zegoen arrantza, sektorea potente, zegoen baserriek, fruta, barazkizek, eta edozen elikagaiak hartzen zutela plazetara eta merkatuetara, dendetara, eta gero, ba, 80. hamarkadean etorri zen produktibismo eta
modernidadea, eta horrek behar zuen, bueno, behartu zuen baserritarrei, ba, zelan da, dirua eskatu, makinak erosi, modernizatu, batez ere gidatuak ba, foraldundiko planetatik eta instituzioetatik. Bueno, gaur egun dekogu egoera hori, etengabe modernizatu da gure sektorea, sektoren hori elikagaiak sortzen dituena, eta aldiz, produzia oso txikia da, osea, jaten dugunetik bakarrik 1,5 hemeneko izten dana, holan esaten da ikerketak, ez? Orduen, ba, beste aldetik, beste 80-85 jaten duguna, kanpoti dator, eta badakigu mila kilometro egiten dutela, ze baldintzetan dago ekoiztute, normalia multinazionalen batzuen esker, eta ba, hori da, elikagain sistema gaur egun osatzen dana, ez? Horregi bueltan moteko, ba, mugimendu kanpesinotik eta baserritatik, baserritarren eskutikan, ba, sortu zen Etxalde. Etxalde da mugimendu zabala, ez da mistoa da, eta edo nork atxikimendu emun aldauen. Ba, zein da gure aterpea, zein da gure erronka, elikadura buru jabetza. Eta badaude herritarrak, badaude eragile sozialak, badaude sindikatuk, eta el protagonismo dekogu baserritarrak. Orduen, talde misto horretan, ba, 2012-tik, eta gu baino lehenago emakume batzuk lan asko inde, sortu gendun Etxalde emakumeak. Eta Etxalde emakumeak gara talde anitza, ba, gaude baserritarrak, ba, daude emakume hiritarrak, akademiako andrak, osea, jente desberdine, bai adin guztietakoak, nahiko aberatsa gara eta hori oso nabarmentzekoa da. Eta ba, gure erronka, a ber, gu zelan zuk, lehen asko gustatu jata Marianek aipatu duen militantzea, gu militantea gara. Osea, barruen gaude, eta gure egitasmoa bai da elikadura buru jabetza, baina nahi dugu kutsatu feminismoari horretaz, eta bai baserritar mugimenduari feminismoak erakutsi dozkune, ba erakatsi ere. Hori da, holanera laburrean esan da, zer da guretzako gure elkartea, ez? Gero, lehen esan duzuna, zelan kudeatzen dugu, ba, hiru militantza horiek, ez, zaintza lanak egiten ditugunak, lan egiten ditugunok, edo, ba, guke oso berezi izan da, ze taldean oso ondo eramaten gara elkar, eta oso fleksibleak izan gara beti. Kontuan hartu behar dugu, sektorean, ba, baserritarri begira, sektorearen, zelan da, beharrak, ez dire beti berdinek urtean zehar, orduen ulertzen dugu, pues ardiekin ibilten dana, garai horretan, pues bildotxakin ibilten da. Osea, da, ardikumoak ateratzen. Edo, ama berri izan dana, pues ez da emongo konpromiso berdinez. Orduan kontuan eukiten dugu, ba, bizitzaren ziklo naturalak. Eta, bakotxa gaitzen da, taldeari alden neurrizen, beti, bueno, badekogu talde motor bat, nahiko eraginkorra, eta, bueno, bere gain hartzen duela, pues dinamizatzeko taldea, erronkak, plangintzak, baina gero oso importantea da guretzako gure gana etorten diren andra guztiek ba, jakitu negotea, kontatzea, zer egiten dugun, nor, zer egiteragoa zen, osea, komunikazio tresna oso importantea da guretzako. Eta ba, hor badekogu talde zabal bat gure komunikazioak heltzen zaizkiola. Gero, ba, ekintzak, zer nolako ekintzak egiten ditugu? Ba, egin dugu denetarik, lehenengo, sortu genuen sare bat, ba, jakitzeko haber, nortxu garen, osea, nork hurbildu alda gure gana, eta ba, elkarre ezagutzen bitartez, osatu genuen sare hori. Sare horretan, hasi ginen berbetan, zeintzu dire gure erronkan, zeintzu dire gure arazoak, ze, bueno, emakume guztien pairatzen ditugun arazo berdinek, ez? Oso antzekoa, baina baserritarrek edo elikadura munduan mugitzen dizenak ba beste batzuk dira. Orduen,
egin ditugu dokumentuak, hausnarketa prozesu batzuen ostean, eta bai egiten dugu inzidentzia politika, bueno, gure apaltasunetik, bai legeak eta arautegiak errebisatzen. Pues, adibidez, bultzatu nahi badugu azokak eta merkatuak eta jendengan ailegatzeko baserretaren produktuak, pues igual errebisatu behar dugu udaletan dauzen arauak, ez? Eta bueno, horrek izaten dire gure proposamenak. Bebai egiten ditugu auzolanak, ze mugimendu feministatik, bueno, ikusi genuen izan zen, como lehenengo elkar egon beharko ginela zeoz ere egiten, eta handik urtengo zirela elkar laguntzak edo elkar lanak. Eta orduen, auzolanetan konbidatzen gintuen, bueno, genituen, zelan da, feministak hiritarrak, esan dezagun, eta konbidapena zen auzolan batera, ba, gutako baten bat behar bada, berezi, lan berezi bat egitea baserrien edo bere ustiapenean, edo ez dakit zer, edo baten batek lagunduen behar dugu zeo zertan, ba, negutegiko plastikoak apurtu zitzaizkiola, edo ilotegi berri bat montatxera doala, edo esi apurtu jakola, pues, konbidatzen dugu egun oso bat pasatzeko, eta, bueno, pues, anegoten gara elkar trukatzen, eta elkar bizitzen, eta normalen aprobetsaten dugu tailertxu bat edo zeo zer egiteko, ere. Oso emankorrak izan dira, eta hortik bebai sortu dire aliantza desberdinek. Osea, no, eda, bai, oso emankorra. Osea, guk ikusten dugu oso positibo historia horiek, ez? Eta, kontatzea bebai, era negatiboan, ba, ze herritar emakumeak desagertzean ari direla. Osea, ez dakit, oroar, edozein nekazaritza jarduera, urtea pasa ala desagertzen ari dire pilo bat, sektore guztietan, eta kristolango galera da, eta ez dago gelditzerik, eta emakumeena bebai. Gero horre euki behar dugu gauza bat, eta bueno, akademiako jendeari luzatzen diot proposamena. Ze ikerketa gitxi daude ikuspegi generoarekin gure sektorean. Osea, joaten bagara, hausnarketa bat egitera, zenbat emakume dabilela nekazaritzan, kontuan hartzen dute igual zenbaki potoloak, edo jarduera handiek, edo horretaz edizkatzen direla uneko eunean. Baina gero, gure ezaugarri nagusiena da Euskal Herrien, da handrak dekogu nekazaritza erlazioa, baina oso parziala da. Osea, egiten ditugu jarduera txikiek, beti izan da, historikoki, baserritan egiten zuen andrea eta gizonak ere, gizonak kotizatzen zuen gizarte segurantzara, eta emakumea ez, nahiz eta biok egitean gauza berdine. Horrek ekarri dau kristolango arazoak gaur egun jubilatzear edo jubilatu dizen emakumei, ze ez dute kobratzen pentsioa. Eta horreri buelta emoteko, zeo zer egin behar da. Eta gaur egun ere, badaude, hainbet, baserri, solo, edo hainbet ekimen nekazaritzagaz relazionatute dauzenak, ez direla agerian, ez daudela agerian barkatu, ez dire ikusten. Eta hori, ikusi zina paper hori, emakume baserritarrena da. Eta, bueno, elikaduraz estema eraldatzeko, da itz potoloa, baina egin behar dugu, osea, danon ardura da, ez da baserritarren esku bakarrik, dau denon eskure, ze danon jaten dugu. Eta ikusten dugu gero eta esku gitxiagotan dago likadura sistema, multinazionalak sartu dire erabat, inbertsioak egitera, hor ikusten dugu Euskal Herrian, lehen ikusten genuen beste herrialdetan pasatzen zala hori akaparamiento de tierras edo lurren konzentrazioa, baina gaur egun hemen Euskal Herrire torten ari dire egitasmo potoloak multinazionalen aldetik eta mehatxu bezala ikusten dugule. Bai adibidez, Baldegobian tomate ekoizpen mega handi egingo dela, ez da bat ere jasangarri ere du hori, eta ez nazartuko, ze igual ez da gaurko gaia, eta Kaparroson ere, badau, ez dakizen bat mila behi atxilotuak, oize, ekoizpen makro handi, makro granja baten,
Eta hori desde luego ez da defenditu behar dugun eredu jasangarria, bez. Orduen, guk de gure hausnarketetan ikusi dugune da, eraldatzeko prozesu bat izan behar dala, nahiko luzea izango dala, ze bebitu nondik gazten garen, eta bai egon behar da bultxakada handia izutu zuinetatik. A ber, zelan azaltzen dut hori. Ba, nahi badugu, gure eskoletan adibidez, elikagai osasuntzuak ailegatzea, ba, desde luego aldatu behar da erabat, gaur egun dagoen eredua. Nahi badugu, etxe guztietara heldu elikagai osasuntzuak, jasangarriak, kilometro zero edo gertukoak, eta karbono isuriak murrizten direnak, erabat aldatu behar da. Eta zelan lortzen da hori? Ba, sortzen baserritar berriek, hobe dala gazteak, baina gazteak ez direnak ere, badute sarbiderik, osea, ez dago hemen. Eta gaur egun dagoen krisiarekin, pues igual apropos dator, ze lana, dagoela krisia soziala, krisia ambientalak, eta lana gero eta gitxiago, eta igual aprobetxau behar da momentu honetan, ba, potentziala hori dekoguna gure lurraldean, ba, martxan eipinteko, baina beti egon behar da, sustengo instituzionala edo diru publikoa ipini behar da horretarako ere. Bai, ez dakito lan nabarmena, ez dakizen bat denbora daukadan. Iru minutu, joan da. Bueno, ba, iru minutu horietan aipamen txikitxu bat egin nahi dut, gure gizarte eraldatzen ari da ere, eta kontsumo erabat, ja ez da zukaldatzen etxeetan, eta orduen, eta zelan dau elandaren muko personak ezaugarriak barkatu aldatu indire. Gurekin dau zainbet migrante gure baserretan lan egiten, gurekin bizitzen, eta egitxe da hor badau, ez dakigu zen badiren, zer balintxatan dauzen, horbe bai, arreta ipini beharko zan, hobetzeko euren baldintzak eta gizarteratzeko, ze etorkizunari begira, ba oso importantea dire, gurean txertatzeko be, gurekin bizitzeko. Eta gero, gure aldarrikapen nagusi bat da, eta honi igualan ekin amaitzen dut, da oso importantea da babestea elikagaia sortzeako rekurso naturalak. Horretaz berbaiten dudanea da lurra, ura, ibaiak, itxasoa, asiak, horrek da denona dira eta gaur arrisku gorrien daude, lehen aipatu dudan bezala lurra zelan salerosten ari da eta konzentratzen ari da eskugitzitan eta horretan be, emakumeak, zenbakiak esaten dabe, oso aukera gitxiago dekogula lurra, osea, baliabide natural horiek eskuratzeko. Hori da, apur bet, nabardundu nahi nuena, bai? Bai. Ba, saiatuko gara orain berriz Rosaren hitzartzearekin jarraitzen. Lehen esan dudan bezala, Rosa Ugalde Urbistondo dugu oraingoan, elkartuko gizarte langilea eta berdintasun teknikaria da Rosa, eta elkarteaneko emakume taldeko kidea. Rosa, zurea da hitza? Orain bai. Orain bai, bueno, eskerrak. Bueno, mila esker aukera emateagatik, plazaratzeko baita ere, gure egoera zein den, desgaitasuna daukagun emakumeak izan da, eta azaltzeko baita ere, zaintzaren inguruan, gure dikotomia hori edo gure ikuspegi bikoitza. Iratik lehen esan du, eta uste ez goizean zehar, zaintzaren inguruan hitz egiten hasten geranean, badirudila beti zaintza eredu berdin batetik hasten gerala, edo zaintza eredu bezala beti dela instituzionalizazioa. Bueno, nik egingo dudan ekarpenetan, ikusiko dezute
guretzat instituzionalizazioa aukera bat dela, baina ez da ala guk babesten dugun edo defendatzen dugun aukera, ez? Eta, bueno, esplikatuko dut, hau, ni uste dut garrantzitsua dela esatea guretzat garrantzia handia daukala zaintza eredua aldatu egin behar dela, noski pertsona erdigunean jarri behar dela eta bizitzak erdigunean jarri behar direla, eta hori suposatzen du pertsona protagonista bezala hartzea eta pertsonari erabakitzeko aukera hori ematea. Eta, bueno, hemendik aurrera jarraitu nahi dut, ez? Esan nahi dut, vale, emakumeak izan da eta denok dakigu, zaintzak emakume aurpegia duela, baina desgaitasuna daukagun emakumeentzat hau ez da, hau nahi esan, ba, bueno, hontaz pentsatzen hasten geranean, denoi datorkigu burua, desgaitasuna baldin badaukagu, zainduak izan behar dugun pertsonak izan behar degula. Eta emakumea desgaitasuna daukanean ere bai, bakarrik ikusten da, zaintzak jaso behar dituen emakumea bezala. Orduan, zer gertatzen da hemen? Ba, gertatzen da gauza bat, beti erabakitzutela gure gatikan, beti gelditzen gera, ez, ba, besteak direla dakitenak, profesionalak dira dakitenak guri ze komeni zaigun, irati hau oso argi utzi du, ez? Eta hori horrela da. Orduan azkenean guk ba, gizarteak espero duna gutaz egiten dugu eta ez da beste alde hori ikusten, ez? Eta gu beti parte hartzen dugunean eta zaintzaren inguruan hitz egiten dugunean beti esaten dugu, guk emakumea gara, zainketa egin dezakegu guk nahi badugu, ez? Seguretzat oso garrantzitsua ere bai da esatea eta argi uztea zaintzeko aukera norberak erabaki behar duela eta norberak erabaki dezala nahi duen zaindu ala ez. Eta zaindu nahi badezu aukera hori eman behar zaizula. Vale? Eta gure kasuan hori ez da errespetatzen. Denok erabakitzen dute, guk nola izan behar dugun zainduak. Denok gu baino gehiago dakite, eta bueno, ba, aukera hori ez daigu ematen. Gero, bai, zainduak izan behar dugu, baina zaintza hori beraiek ere bai erabakiko dute nolakoa izan behar duen, ez? Orduan normalean instituzionalizaziora jotzen da. Ez dago beste eredurik, ez? Eta, bueno, bagu honen aurka ere gaudela esan behar dugu, ez? Vale, zaintzak edo zainketak gizarte guztiaren ardatza bidala hori argi dago, ez? Eta bizitzak iraun dezan hori horrela jarraitzen izan behar du. Edo jarraitu behar du izaten, ez? Funtzio hauek, ba, bai, esan du lehen ere bai gure beste maikideak, ez, ba, gizonezkoak ere bai, hartzen ari direla orain garrantzi gehiago edo protagonismo gehiago zaintza lan hauetan, baina gila da, zaintza lan hauek, ba, betidanik emakumeak egin dituztela, ez, eta horrek ze garrantzia edo ze suposatzen du, bai, gure bizitzarako, gure osasunerako, gure bizitza kalitaterako eta abar, ez, eta nire ustez zaintza oso gai garrantzitsua da, eta ni uste dut, ba, oinarrizko gizarte behar bat bezala hartu behar dela, eta aintzat hartu behar dela, ez? Eta, bueno, bai, orain, hori esan nahi, orain zentratuko nahi ez gehiago, ba, gure kasuan, ez? Karo, nik adibidea jarri nahi ditut adibidez, ez? Gu zaintzeko eskubidea daukagu, eta ez zaigu ematen, ez? Da, gu esan deten bezala, emakume zaindua gara. Eta hau, legeetan, eta egiten diren dekretutan, eta zaintza zerikusia daukan dekretu horietan, ba, gu bi adibide ekarri ditugu, eh? Bata da, bueno, ba, Gipuzkoan 2017ko foru dekretuak, eh? Familiaren inguruan zainketa eta zaintzaileei laguntzeko prestazio ekonomikoari buruzkoa, eta hor agertzen zen, ba, pertsona bat, balio ezintasuneko pentsioa dutenek, hirugarren pertsona baten laguntza behar dutenek, edo 150ko desgaitasuna baino handia baten pertsonek ezin dutela dependentea den norbait zaindu. Vale? Eta guk hor errekurtso bat egin genuen, ze iruditzen zaigu, denok daukagula ahalmena zainketa egiteko, eta badakigula, eta argi dakigula, noiz aldugun zaindu eta noiz ez, eta ze gauz egin ditzazkegun eta zer ez. Eta ez degula beti egon behar demostratzen ze kapazitate ditugun, baizik eta besteak demostratu beharko dutela guk ez daukagula gaitasun hori, ez? Eta gero, beste adibide bat ekarri dut baita ere, eta hau da autonomia erkidegokoa, ez? Eta familia harreari buruzko dekretu proiektuan ere jasotzen zen, ezin garela familia hartzailea izan,
gutako batek desgaitasuna daukanean. Bueno, honeri ere errekurtso bat jarri genion, eta bueno, ba, hemen guri etziguten kasurik egin, baina egia da, Euskadiko Ekonomia eta Gizarte Arazoetako Batzordeak hau onartu egin zuela eta adierazi zuela hau diskriminazio bat zera desgaitasuna daukagun nontzat, ez? Eta bueno, ze gertatzen da baita ere, ba hori, ba normalean zaintza egin nahi dezunean edo harrera familia bat nahi, izan nahi dezunean, beti eta batez ere, bueno, hau gehiago zuzendu nahi dut, ez? Dependentziako diru laguntzak jaso behar dituzunean, ez? Etxe barruan egiteko zaintza horiek edo familia horren edo dependentzia pertsona horren laguntzailea izateko, ez? Ba, egin bat dutela gizarte zerbitzuetatik txosten bat esaten ba, idoneidadea daukatula zainketa hori egiteko. Eta gure kasuan hori ere bai ez dute egite, ez, ukatu egite zaigu baita ere, ez? Ba, idoneidade hori guri ematea. Bueno, claro, hau horrela izan da, ni orain errealitateari buruz hitz egingo dut. Eta errealitatea da, desgaitasuna daukaten emakume askok eta askok zaintzaileak direla. Eta familiak erabakitzen duela, emakume hori etxean geldituko dela, etxeko senitarteko guztiak, ba, zaintzeko, gaixo daudenean, dependentziak direnean, txikiak direnean, eta bar, ez? Eta, claro, zer gertatzen da? Ba, bale, orduan hor, badirudi kapaza zerala zainketa hori egiteko. Baina, gero, zuk erabakitzen badezu ama izan nahi dezula, edo zure familia sortu nahi dezula, edo ume bat adoptatu nahi dezula edo, ba hor ja, ez, gizarteak ikusten du lehenengo, ez, guk hori ezin degula egin, eta gero gure aldameneko guztiak, eta gure familiarrak eta denute, ba berez ezin degula lan hori egin, ez. Orduan azkenean zer gertatzen da, batzuk azkenean sinistu egiten dezula zure kapazitate eza hori, eta orduan ez zera saiatzen askotan, ez, zure bizitza proiektu independente bat egiten. Eta hemen bai lotu nahi dut hau, beste gai batekin, ez? Leno esan dudanarekin, ez? Claro, zer gertatzen da? Ni zaintzen pasatzen dut nire bizitza, ba, iristen den momentu arte, ba, ni zaindua izan behar dudala, ez? Eta orduan, ba, leno esan dugu, ez? Ba, irugarren adinera iriste zeranean, edo desgaitasuna, ez? Ba, handia gotu egiten denean, edo ezin dezunean, orduan erabakitzen dute, zure zainketan nun egingo dela instituzio batean. Claro, guretzat hori ez da eredua. Guretzat eredua da guk erabaki dezakegula, edo erabaki behar degula nola nahi dugun izan zainduak. Ez? Edo, hobeto esan da, ze behar ditugun, edo nola asetuko ditugun zaintza behar horiek, ez? Bakarrikan zainduak izan behar baldin badegu, besteak etorriko dira esatea ze behar dugu, baina guzti dugu guk daukagula autonomia nahikoa nola izan nahi dugun zainduak. Eta gaitasun hori eman egin behar zaigu, baita ere hirugarren adineko ere bai, eta hori, uste aldatu egin behar dela eredu hori, eta bizitza independienteruntz dijoan eredu bihurtu behar duela. Eta guretzat bizitza independienteko eredua zein da, ba nik erabaki dezakitela, edo erabaki behar dudala, edo erabakitzeko aukera izan behar dudala, norekin, nun, eta nola bizi nahi dudan, lagunekin, familiakin, edo bakarrik, edo nahi duten bezala. Eta auki behar ditu dela, hortarako nik behar ditu den euskarriak. Ba, nire asistente pertsonala, edo nik behar ditu dena, ez? Eta hori ere bai eman behar zaigula, eta aukera hori eman behar zaigula. Eta utzi behar zaigula, ama izaten gu nahi degunean, eta gu nahi dugun zaintzak egiten ere bai. Orduan, bueno, norain oso askitza egiten ari da esterilizazioaren inguruan, eta, bueno, ba, gure kideak eta ezagutze ditugun emakume asko, ez? Ba, esterilizazio forzatuak izan dituzte, beraiek jakin gabe, beraiek onartu gabe, eta zergatikan, ba, beti, ba, agian aurdu gelditzen da, agian me bat izan dezake eta nola zainduko du, ez? Eta honen atzetikan nik esan nahi dut, ba, gauza asko daudela, eta beste artean, ez? Ba, hor daudela, erabat oso ona ezkutatzeko jasate dituzten bortxakeri guztiak eta abuso seksual guztiak, ez? Eta, bueno, ba, azkenean, zezango dizuet, desgaitasuna daukagun emakumeak, inbizibilizatua gaude,
ahotsa zaigu entzuten edo digute ematen gaitasun hori esateko zer nahi dugun, nola egin nahi ditugun gauzak, eta ez da gure realitatea ezagutzen. Eta egia da askotan, familiaren zainketak sostengatzen ditugula, baina gero gure eskubideak ez hor erdian jarri nahi ditugunean, eta esan nik aukera auki behar dut erabakitzeko zer egin nahi dudan, eta ze bizitza modelo eraman nahi dudan aurrera, hor oztopoa jartzen dizkigute. Eta bueno, lehen ere bai, esan da, azkenean, zer gertatzen da, zu zaintzarako prestatzen bat zaituzte zure etxean, ba ez dezu ikasten, ez dezu lan bat topatzen, ezin dezu atera kanpora, zure zure soldata bat ateratzea, Eta horrek ze suposatzen du azkenean, ba beti beste dependentzi baten azpian egotea, Kasunetan dependentzia ekonomikoa eta beste dependentzia asko, Eta bueno, ba gure guk nahi genuna zan begirada hau ekarri, Begirada hau ekarri eta esan desgaitasuna daukaten emakumeak aukera izan behar dugula zaintzeko nahi dugunean. Esateko baita ere gauza honen inguruan asko dagoela hitz egiteko eta ez dela asko hitz egiten. Zaintzaren inguruan hitz egiten danean hori, ba ez direla kontutan hartzen askotan, zer gertatzen den desgaitasuna daukatzunean eta zure bikotetikan banatzen baldin batzera, nori ematen zaion uen zaintza, ba betidanik izan danean desgaitasuna daukan emakumeak zainketa hau egin duena, Eta badirudi ba dibortzio bat dagoenean edo banaketa bat dagoenean, orduan zure desgaitasunagatikan ezin dituzu umeak edo zure seme alabak zaindu, Eta horrelako kasu asko ezagutze ditugu. Baita ere, biolentzia matxista jasaten dutenean ere bai, ba askotan eta askotan beharra daukate baita ere beraien seme alabak, hitz egiten ari naiz desgaitasun handiagoa daukatenak eta agian hirugarren pertsona baten laguntza behar dutenak, Eta kasu hauetan, emakume asko ere bai gelditzen dira bere seme alabak ezin dituztela zaindu. Eta hori, ni uste dut, ba, politika desberdinak egin behar direla zentzu honetan. Eta egia esateko, ba, gu kapazak era esateko nola nahi dugun gure seme alabak zaindu. Eta gu badakigu beste esaten nola zaindu behar duten gu zaintza hori direktoki egin ezin dugunean egin, Eta orduan zentzu horretan ze esan nahi dut, ba, begira, ba, praktika honak egin behar direla, eta martxan jarri behar direla, eta lauek eman emakumeari gainera horrelako egoerak jasaten ari denean, Ba, posible izateko bere seme alabekin bizitzen jarraitzeko, Ze azkenean askotan tratu txarrak pairatzen dituzunean, eta txetikan ateratzen zerana, zebazu, eta seme alabak zaintzeko gaitasuna badirudi ez dakazula, Barduan ze gertatzen da, aukera bezala instituzio batera edo residentzi batera bideratzen dizutela. Eta claro, guretzat hori ez da aukera bat, Aukera izan beharko luke gizartea guri jartzea guk behar ditugun laguntza guztiak, guk gure bizitza aurrera eramateko eta beste proiektu berri bat egiteko gure seme-alabekin kasu hauetan, Bueno, gutxi gora bera gu etorri gera guzti hau esatea, Eta kontutan hartzeko, bezgaitasuna ere genera bezala konstrukzio sozial bat dela, Eta honek oso argi uzten duela ze espero dan gugatikan eta zer rol betetzen dugun gizartean, Eta hemendikan ateratzea oso zaila egite zaigula. Eta guk lan egin dezakegu asko, baina gizartea ez bada aldatzen eta ez baldin badizkigu aukera berri hauek ematen eta behar ditugun laguntza hauek ematen, ba oso zaila izango zaigula guri ere bai, ateratzea bizigeran egoera honetatik gan, Bueno, ni uste dut horrela bukatuko nukela eta gero nahi badezute ba gai edozein gaien inguruan ba hitz egiten jarraitu dezakegula. Vale, mila esker, Rosa. Ba, bueno, entzun ditugu gure hiru gonbidatuak, eta nik uste esan dezakegula, zaintza era integralean lantzeko beharra ikusi dugula hiru hitzartzeetan, ez? Esan dugu zaintza normalean oso modu zurrunean eta murriztailean ulertzen dugula, edo gizarteak horrela
horrela ulertzen duela, eta hori aldatzeko beharra ikusi dugu hiru perspektiba hauetatik, ez? Orain hasiko gara galderekin, eta nahi badituzue zuen galderak bidali, pues badakizue aukera hori ere baduzuela, eta gure lehenengo galdera Soniarentzat da, galdera autolosatik dator, eta bueno, galderak hause esaten du. Lana, eremuko emakumeen egoera ez ezaguna da, edo ez da visualizatzen, ez? Adibidez, nola dauden landaremuan zaintzen duten emakumeak, adinekoak zaintzen dituzte, zein behar berezi duten, eta bar. Eta emakume eta gizon baserritarrak nola ari dira zainduak izaten? Osea, nola zaintzen ditugu ere emakume eta gizon baserritarrak? Zerbitzu publiko gutxiago dago, ematen du zailagoa dela zaintza lortzea baserrian edo landa eremuan. Era berean, zer gertatzen da indarkeria matxistekin? Zein behar daude, zein zerbitzu, erreparatzen altzaio errealitate hori, eta baserritarren jubilazioa, gehienak laguntzaile gisa daude eta ez dute kotizatu, ez dute pentsio duinik, hori ere aipatu duzu zure hitzartzean, ez dakit. Bai, galdera oso interesgarriak, nor zaintzen du baserrietan. Bueno, hemen historikoki nortzu zaintzen zuten, ba normalen neskazarra deitzen zietenei, ba normalean eskongabeko andrak eratzen zire baserrien, holan, zainketa orokorrak egiteko, ba menpetasuna zuten senidei, eta hola da gaur egun errealitatea, jarraitzen du izaten. Gero, bueno, nik uste dut orokorra da, sozialki, lan horiek ez dira ondo ikusten eta ez daude goraipatuak, orduen gu emakume modernoak eta lan egiten dugunak eskaini diegu lan horiek egitea beste emakumei, eta nortzuk izan dire, ba kasu askotan dire migranteak. Osea, migranteak daude gaur egun gure baserrietan zaintza lanak egiten, eta asko eta asko kontratu gabe ez dute paperik. Osea, da zirkulo oso bizioso eta oso maltzurra, non ezin dugula erregularizatu egoera hori. Eta hori tamalgarria da, eta salatzekoa ere, esan nahi dut ez dugu laguntzen, ere ikitzen behar dugun errealitatea, ez? Ba, hori da guk ikusten duguna, osea, ez da, bai, menpekotasun guzti, bai, landare mutan hori gertatzen da, ez dakit holan erantzuten dio dan galdetu duenari. Eta gero indarkeriari matxista, bueno, nik ez egia da, astu zaite aipatzea, gurean saiatu ginen, bueno, eta egin gendun dokumento bat, biak kanpesinatik zetorren landare mutan eta nekazarien tartean zegoen eraso edo agresio matxistak, eta bueno, gure hizkuntzara, ez euskeraz bakarrik, baizik eta zer nolako erasoa jasotzen ditugun gaur egun emakumeak, biolentzia matxista, biolentzia ekonomikoa, biolentzia sexista, bueno, pues hor badauz, bai, badaude normalean egiten diren berdintasun arlotik eta balanda ere mutan, ez dakigu ondino zelan egin, ze gu bebai galdera hori egin dugu bat baina gehiagotan. Da mundu oso isolatua, eta baserriek aparte dauzenak, eta egia da herri txikietan emakumea ez da sozialki intzertatuta, esan nahi do joaten da erosketak egitera, baina ez da egoten gizonak bezain beste tabernetan, ez da ikusten eremu publikoetan, orduen hor badau lan bat egiteko denon artean. Egia da guk ondino ez dugu ikusi klabea zelan zabaldu dauzen programak landa ere mutan, txaiatu gara eta harremanetan jarri ginen aman komunidadeko berdintasun teknikariekin, eta lan konkretu batzuk egin dire aman komunidade batzuetan. Baina asko da oiteko, osea, identifikatzea zer nolako hori jasarpenak edeko guz, eta zer nolako biolentziak oso zaila da. Eta, bueno, zaila da, esan nahi dut, emakume guztiek konturatzea bere egoerataz, eta gero gertatzen direnean erremedio ipinteko, berriz ez gertatzeko.
Eta gero, hirugarren galdera, uste dut, sala, ostia, astu zait. Ah, jubilazio, gizarte segurantzako arazoak. Bueno, gaur egun, ezker gizarte segurantza sistema baliletik dator, eta zigortzen gaitu emakumei, ba, iardunaldi parzialetan egon dizenei ere, ba, hor be bai, egon dire rekurso hainbet eta lortu indala, zeo zer, baina gaur egun gizarte segurantzan nekazaritzan iarduera egiten dituztenak, da agraria deitzen dala, ez? Eta horrek, bueno, kotizazio txikitsuak dira eta orduen pentsioak be bai. Eta lehen esan dodana, dagoela zor bat historikoa, zelan bere garaian ez zuten ondo legeak eta arauak ez zuten ondo egin, eta ba, utxune hori dau. Jende ailegatzen da jubilatzio adinera, eta ez deko kotizazio nahikorik, da, gaur egun dauzen moduen antolatute. Gero eta kaskarrago denontzako, baina batez ere emakume herritarrentzako oso, bai, bai, grabea da. Eta, bueno, hor saiatu da remedio ipinten, bueno, instituzioetatik eta egin zuten, zelan da, emakumeen baserritarren estatutoa, legebiltzarrean onartu zana 2005-an, baina ez du aurrera pausurik handirik egin, da dokumento bat interesgarria, aipatzen dalako titulartasuna, osea, izat, ba, biok baldin badaude iardueran, ba, agertzea paperetan hori egiten dutena, ez? Eta, bueno, ba, jendea ez daki existitzen denik bez, eta Estatu Espainolean landuta dau, eta oso, uste dut, oroar, 700 piku baserri, edo, iardureak daude kotitulortasunarekin, eta Euskal Herrian 100 piku, osea, lotxagarri da, ez dire, eta, bueno, pues ez daki zen neurriak, guk esaten dugune da, beharko genuke beste jarduretan egiten dan bezala kotizazio gizarte segurantza, baina egiten dozun lan arabera. Osea, euneko euna ez baduzu egiten, ba, jardunaldi erdien edo eren bat, baina hori gurean ez dago, ez dute usten. Osea, ezin da, beste jarduretan edo zeinetan bai, orduen gu konsiliatzeko eta hori ez deko gu bat ere erraz. Osea, edo zauz euneko eunean, izateko nekazaria, edo bestela ez dago, oza, iruzurra da, ez, guk egiten dugun ari, bai, eta ez dakite, espero dute, ia, ondo, erantzuna baliagarri izatea, bai. Eskerrik asko. Ba, jarraituko dugu galderekin, oraingoan Edurnek bidaltzen du galdera bat, Gasteizik, Marinarentzat. Umen zaintza aipatu duzu eta amatasun intentsiboaren kontzeptua ere sartu duzu zure hitzartzean. Galdera da ea ezagutzen dituzun PINA edo PETRA plataformen aldarrikapena gurasotasun baimenak direla eta horren inguruan ea zein den zure iritzia. Okerrez banago, ez, hor, ba, zeuden bai, bi elkarte ezberdin, ez, batzuk aldarrikatzen zutenak, ez, baimene transferitu ezin diren baimenak, ez. Hau da, hemen Euskal Herrian gertatzen dena da, ba, gurasotasun baimenak eskuratzen direnean, badagoela aukera transferentzia egiteko, ez? Eta, klaro, zegoen hor korronte bat eskatzen zuena, ze adibidez Suedian eta beste herrialde batzuetan ezin dira transferitu. Eta, zegoen elkarte bat uste dut PINA hau zela, eskatzen zutela, hori ez, transferi ezinak izatea zergatik, beraien ikuspegitik, ez, eta batez ere bikote heterosexualen ikuspegi batetik gertatzen zena zen, aitek transferit beti ez, edo goiko praktika zen, aitek ez hartzea beraien baimena, eta zuzenean amari pasatzea, eta zuzenean amak hartzea baimen guztiak, ez? Eta horregatik aldarrikatzen zuten, karo. Zer gertatzen da, lege honek daukala sesgo hetero argia, ez? Zer gertatzen zen, bestelako familia eredu batzuetan, esaterako, ez? Ama guraso bakarreko familietan, beraiek
ba, hemen bakarra zeukaten orduan, ez? Bikote heterosexualean dagoen emakume batek eukialditu bi baimen, ez? Berea gehi bestearena, baina nik baimen bakar, ez? Ama guraso bakarrekoen kasuan esaterako, ez? Esan zen, ba, jo, oso diskriminatzailea zela, ez? Edo ez egola aukera berdina. Eta uste dute... nago guzti ziur, baina Petra hauek apur bat hori salatzen zuten, ez? Ba izatekotan egin beharko litzatekeela gurasotasun baimenak handitu. Orokorrean berdin du zeinek hartu edo zeinek ez, edo behintzat ikusi ba baldintzak berdinak izango direla familia eredu guztietan, ez? Eta ez ba bakarrik igual egin politika bat ba bai gizonen inplikazioa sustatuko duena, baina bakarrik, ez? Bikote eredu jakin batean, ez? Eta gogoratzen dut, ba bueno, hor polemika egon zela eta bueno, pues ni neu ere, ez? Ba nik neuk ikusten dut hori, ez? Eta bereziki transferitu ezin diren kasuetan, ez? Ba hori, ez? Erregulatu beharko litzatekeela modu batean nun ba bestelako familia ereduak ere, ez? Ba ez dakit, ez? Ba beraientzako ere eskubide berdinak egoteko, ez? Gero beste eztabaida bada eta hori da nik ikusi dudana ere ikerketetan, ba aiten kasuan naiz eta guraso baimena hartu, gero zeri dedikatzen diozun denbora hori beste eztabaida bada, ez? Adibidez, badaude ikerketa batzuk akademian esaterako guraso baimenak hartu dituztenean naitek, ba produkzio zientifikoa eta artikuluen produkzioa ba, batean egiten du. Gora, ez? Orduan, bueno, hori beste eztabaida bada, baina bueno, hori izango nuke. Asko. Urrengo galdera Rosarentzat da. Rosak, bueno, galdera honek esaten duena da, Rosa aipatuzu oztopo asko daudela bizitza independentea autonomoa izateko. Asko administrazio publikoaren aldetik edo lan merkatuaren aldetik. Familien barruan ere badaude oztopoak. Hau da, ematen dira botere harremanak, noren aldetik, eta hauek nola landu alditugu? Bai, vale. A ber, bai, esan beharra dago azkenean, oztopoak, nun sortzen dira, nun hasten dira, nun bukatzen dira. Ba, a ber, kontutan hartu behar dugu, ze irudi datorkigun desgaitasuna duen emakume bat ikusten dugunean, ez? Eta etortzen zaiguna burura beti edo gure irudira da dauzkagun ezgaitasunak. Eta ez alderantziz kapazitateak, gure kapazitateak, ditugun kapazitateak eta egin ditzazkegun gauzak, ez? Eta orduan azkenean, azkenean rol definitu batzuk ditugu, ez? Rol horien barnean ez da sartzen zuk ikasi dezakezula, zuk nahi ikasi dezakezula, eta gero lan aukera desberdinak izango dituzula, edo lan aukera hobeateko aukera izango dezula, ez? Orduan, ze gara, ba, begira, ikerketak egin ditugu honen inguruan, ez? Eta elkarrizketa asko egin ditugu desgaitasun baten beste emakumeekin, eta agia da askotan familian pentsatzen dutela, ba ez dezula zertan ikasi hartziko dutu. Ez du zentzurik, ez? Total etxean gelituko zera, ba, jakitearekin irakurtzen, idazten eta kontu batzuk egiten, ba, zazenean erosketak egitea, ba, jakiteko ze diru eman berdezun eta ze bueltak eman behar dizkizuten, ba, horrekin nahikoa da, ez? Orduan hortzak gertatzen da, azkenean familiak ere bai, bueno, azku familiarekiko ez, dependentzia bat daukazu, baina askotan ere familiak emakume horrekiko dependentzia ere bat dauka. Gurasoak adina hartzen joaten diren hainean, ba, desgaitasuna daukan emakumea izango da zaintzailea, ez? Eta gian ba beste seme alabak, edan nahi arrebak baldin badaude, ba, gutxiago ingo dute kontu gurasoetaz, ez? Eta hori interes bat, egon da, eta duzet, kasu askotan dagoela oraindik an, ba, mantentzeko ba, modelo hau, ez? Eta azkenean da, hori, ba, emakumea eri ez zaiola bere lekua ematen, ez zaigu gure lekua ematen, ez zaizkigu gure gaitasunak ematen, ez zaigu, osea, ez zaigu emakume bezala ikusten, ez da ikusten, hori, ba, guk gure bizitza egin behar degula, eta aukera eman behar zaigula,
guk nahi dugun hori lortua izateko, eh? Bale, hau, erekiko. Hain, gizartera ateratzen zerenean, zer gertatzen da? Baskotan ere bai, nahiz eta gu Euskal Herrian, ez? Ba hori, ez? Eskola guztiontzat edo eskola inklusiboaren barnean egonda, ba, gertatzen dena askotan da baita ere, ba, arazo asko daudela, ez? Jarraitu alitzateko, ba, bete behar diren ikasketa helburuak, ez? Baina ez nahi sartuko ja, benetan hor eskola barruan nola zauden, edo aukera berdintasunean bazaude, ala ez zaude. Bat, esan nahi etezan, bai harreman aldetikan, eta baita ere, haber, aukera daukatzun egiteko eskola barruan egiten diren ekintza guztietan, ez? Bai formakuntzarekin zer ikusia daukatenak, ekintza estraeskolarrak, gauza guzti hauetan, ez? Eskolako munduan. Eta ze gertatzen da, ba, beharrak ditugula, eta askotan errekurtso nahikoak ez daudela gure behar horietaz etzeko. Eta horrik zu suposatzen du, bazkenean ezin degula guk ezin degula iritsi beharko genuke lekuetara askoetan, askotan, ez? Eta lortzen bali maduzu baita ere ikasketa bukatze, badago jende asko unibertsitatera joaten dana, eta lortzen dituela, ez? Ba, berak nahi duen ikasketak egin, ba, gero lan mundura bideratzen gaituztenean, ba, erabat kontrakoa ematen da, ez? Ba, dirudi hezkuntza mailan gaudenean, gaudela eskola inklusiboaren barnean, baina gero lan mundura ateratzen geranean, beti joan behar dugu babestutako lan batera, ze ez daukagu kapazitaterik, guk besteok bezala, ba, nahi dugun lanera joan ahal izateko, ez? Eta orduan ze gertatzen da, ba, bueno, ba, askotan pentsatzen dutela, ba, ditugula kapazitateak berriro, eta sartzen da hor, ez, beste epaiketa bat, ez? Hor, ez, ba, zure, demora guztian, gure kapazitateakin, hor, atzera eta aurrera, ez dauka, badauka, nola egingo du, nola ez duen egingo, eta zaigu aukera hori ematen, ez? Orduan, azkenean, zuk, bai, izan dezakezu nahi ezun tituloa, askotan ditugu arazo pilo bat baita ere eta uste argi esan behar dela, ez? Azkenean ikasten ari zarenean, praktikak egitera joaten zirenean, naiz eta eduki pertsona bat zuri laguntzeko, lan munduan praktikak egiten hasten zirenean, pertsona hori ezin zaitu lagundu praktika horiek egitera. Ta zergatikan, ba direlako praktika profesionalak eta ez dira hezkuntzako praktikak suposatzen denez edo esaten dutenez, ez? Eta arduan, ba, askori oso zaila egite zaila baita ere praktika hauek egitea, edaukitzea. Eta gero zagartatzen da, ba, hori, ba, praktika hauek egiten badituzu ere bai, ba, azkenean eskolako praktikak dira, eta hori ez da hartzen lan esperientzi bezala. Eta arduan, arazkoak dituzu, lortzeko zuk nahi dezun lan postua. Eta oposaketetara juten baldin bagera, ba, bai, egia da, 1/5, 1/10, reservatua dagoela, ez? Baina, karo, plaza ateratzen badezu ere bai, gero, beti, edo listetan gelitzen baldin bazera, aprobatu dezulako, eta noski daukazu, beste da norbezena, aukera lan egiteko. Ordan juten zera, revisio medikura, edo, ez? Hor ikusten dute, kapazitatea daukazu lan hau egiteko? Hombre, ba, aprobatu dut, ez? Zergatik anneri egin darte izkit besteoi baino proba gehiago ikusteko haber kapazan haitzen ala ez. Osa, nahi dut esan azkenean ez, oso potile bat daudela leku guztietan, eta nire ustez hori da daukagun imaginarioa den gatikan, eta daukagulako imaginarioa, ba, desgaitasun aukita, eta gehiago emakumea zeranean, ba, hauden lekuan zuretxean dela ez, eta horrek zu suposatzen du. Ezaten ari gerana goiz guztian, ez? Azkenean gero, ba, hori, ba, ez dakazuzuk diru sarrera on bat, ba, zure bizitza zuk nahi ezun betela egiteko, ez? Eta, ni uste dut, azkenean, ba, hori, ba, indikadore guztiak edo variable guztiak zer ikusi handia daukatela errealitate horretan, ez? Eskerrik asko, Rosa. Ba, badago beste galdera bat, estik egiten du galdera hau, eta galderak hause esaten du. Como beríais que se...
erantzun nahi duzun galdera hau edo gero bueno, zuek ere... Abaida desiente atzean, ez, eta ikuspegi ezberdinak, eta proposamen ezberdinak, ez, hor bere garaian, ba, Silvia Federicik ere, ez, okerrezma dagoia proposatzen zuen, ba, ordaintzea, ez, etxeko lanen gatik, eta zaintzaren, zaintza lanen gatik. Nik uste dut, bueno, oza, komplikatua dela, ez, orain, karo, azkenean, ezin duguna pentsatu da, zaintza, etxeko eta zaintza lan guzti horiek bat batean, ez, lan merkaturatzea eta pentsatzea ez dela ezer aldatuko. Ez? Ez que aldaketa struktural baten inguruan ari gara hitz egiten, eta igual planteatu behar dugu, ba, gaur egun daukago sistema ekonomikoaren zat, ezinezkoa dela olako mugimendu bat egitea, ez? Hau da, esaten ari gara, barne produktu gordinaren ia, 135 edo, ez? Eskutuan egiten den ekonomiaren atal zati superhandi bat, eta gainera, sistema kapitalistarentzat ezinbestekoa da hori eskutuan mantentzea, ez? Eta hori guztia aldatzen baldin badugu eta ikustarazten baldin badugu, baske beste sistema ekonomikoak beharko genuke horretarako, ez? Orduan, nik uste hori ari garela baldaketa struktural baten inguruan hitz egiten eta hori argi izan behar dugula, ez? Beste gauza bat da ba, bide horretan, ez? Zer da urgentea? Ba, niretzako bai da urgentea gaur egun dauden egoera batzuk, egoera hoiei aurre egitea, ez? Eta hoiek profesionalizatzea, duintzea, argitara ekartzea, ez? Eta nabil, pues hori pentsatzen, eta balgarren mendeko esklabotza egoeren inguruan, ez? Ba barneko, ez? Etxe barneko figura hoiek orokorrean emakume migranteak direla, ez? Ba, horrekin amaitu behar dugu, ez? Edo etxeko eremuaren etxeko sektore hori, ez? Etxeko lanaren sektore hori, ba, profesionalizatu behar dugu, duindu behar dugu, ez? Eta hori eta egin behar dira politikak hori lortu alizateko, ez? Orain guztiak, ez? Egiten badugu aldaketa guzti hori, ba niretzako ongi etorria, baina bueno, ez? Ez dela izango hain erreza, behintzat, ez? Ez dakit, Sonia, zerbait gehitu nahi diozu. Bai, guretzako oso interesgarri izan zen, behin baten bilera batera etorri zen Zentroamerikako ordezkari bat, eta eurek egindako ikerketa baten, ekonomiak ez dire berdinek, baina eurek erakutsi ziguten, zelan familia baten, ba, seme alabekin, ze, klaro, zaintzalanak biderkatzen direla, ba, batek, diru sarrera, osea, kanpoko diru sarrera eukin, soldatapean. Eta beste bat, zainketa lanetan egiten, bueno, hor bai esartzen zan, baserri, pues, solotxu txikitsu bat, oiloak, ez dakiz zer, txerritxu, osea, hor zainketa zabala zan, ez, landare moko etxe baten. Eta ikusten zan, zenbakiak erakusten zituzten, gehiago emoten zuen etxean geratzen zen persona bestea baino. Hori, bai, matematikaoki egin zuten. Asi que hori asko erakusten du, zuk esan dozune, azpi ekonomia oso potoloa da, eta horregaitik igual kapitalismoa ez dauken du tapa, sekentzen badugu, pues gauza asko galdatuko iratek ez ez da. Bai. Eta bai, osea, ez dakit zelan ordaindu. Ordaindu alda edo, baina bai goraipatu behar da eta salaratu behar da. Eta nik uste dute oin dela, ez dakite, oin dela 15 urte edo galdu zen ongizateko laugarren hanka, esen hori, zainketa lanak eta ba, gobernu batzuk egon ziren nolan pentsetan, bueno, zainketa lanak ordaintzea eta, baina ointxe nahiko kongelatute dago dana, ez? Galdu dugu, hanka hori galdu dugu. Edo non baiten. Ez daki Rosa ere galdera honi erantzun nahi diozun, bestela egingo dugu beste galdera bat? Bai, erabat ados nago beraiekin, esaten dutenarekin. Egia da, zaintzari ez zaiola bat ere balorerik ematen, eta ere gutxiago zaintza hau etxeetan ematen baldin bada. Horrela da. Eta, bueno, nik bai, igual azpimarratuko nuke, eta bagoazen pentsatzea, zaintza eta zitzegiten dugunean,
etxean pertsona, dependentzia daukan pertsona bat zaintzeko, edo norbait kontratatzeko zainketa hori egiterako, egiteko, zenbat diru ematen den, eta instituzioko plaza batek zaintza berdina emateko, zenbat balio duen. Eta esango dizuet, etxean zaintza egiten bezunean, gehienez jaso dezakezuna 500 € inguru dira, eta norbait kontratatzeko 800 batiko. Guazen pentsatzea zenbat balio duen residentzitako plaza batek, ez? 3.000 gatiko, 4.000, segun, ez? Ze dependentzia daukazun. Orduan, niretzat hor argi eta garbi dago, hori, ze balore ematen zaion, zaintza eredu desberdin honi, ez? Etxean zaintzeko eredu honi. Eta, osea, ni uste dut, ba, azkenean, geroz eta instituzio gehiago sortzen jundirela hamarkada askotan, ez? Baina ni uste dut, orain gaudela momentu batean, ba, eraldatu egin behar dela guzti hau, eta zaintzari dagokion balorea eman. Ba, urrengo galdera ere, Rosa, zuretza da, eremu publikoan gauza asko aldatu behar direla badakigu, baino galdera da, ea gaur egun zeintzuk diren zuretzako edo elkartearentzat premiazkoak diren konturik urgenteenak. Emakume, osea, eske badakizu zer gertatzen den, batzutan moztu egiten da eta ez dut entzun aurrekoa, barkatu, eh? Publikoan gauza asko aldatu direla, osea, aldatu behar direla badakigu, eta ea gaur egun zeintzuk diren zure ustez konturik urgenteenak, osea, zeintzuk diren aldatu behar ditugun gauzarik premiazkoenak. Ba, a ber, azkenean, uste dut, ba, hitz egiten ari geran guztia, ez? Nire plato oso garrantzitsua da gizartea eraldatzea. Gizartea dituen estereotipo guzti horiei aurre egitea nola baitu eta ikustea, ez? Desgaitasuna beste era batera, eta gure kasuan emakumea eta desgaitasuna batzen direnean, ez? Ikustea beste era batera. Gu zer geran pertsona gara, nola gara, eta ze esku... Oza, azkenean uste begiratu behar dugula dena eskubideen aldetikan, ez? Ni uste dut orain berrirore eta gauden krisialdi egoera honetan, ez? COVID-a dela eta honen atzetikan etorriko den guztian, ez? Desagertu egiten da azkenean hori, ba, bueno, edo agerian jarri da, zenbat gauza, zenbat behar dauden eta ez diren atenditzen. Eta hori, ba, gaude, eszenario batean behar beharrezkoa dela kontutan eukitzea nola gauden pertsonak. Eta entzutea pertsona, eta pertsona erdigunean jartzea, pertsonari bere protagonismoa ematea, eta entzutea. Eta egiten ditugun interbentzioetan ere bai, osea, erabakiak pertsonak hartu behar ditu. Orduan, hemen argi gertatzen ari dena da gauza bat, pertsona ez dela entzuten. Sartu bera sistema batean, bakarrikan errekurtsoa daukat zerbait emateko, edo ez badako bat errekurtsorik, orduan ez dut entzuten, ez dut pertsona aintzat hartzen, ez dut kontutan hartzen zer behar ditu, nola dagoen, eta bueno, dakit, ez, azkenean ni uste dut, osea, gizartean, eta gizartea sostengu hori emateko, ez? Bueno, hainbeste behar dauden momentu batean, baina uste dut zareak sortu behar ditugula, zare berriak sortu, indartu, eta denon artean, ez? Ba, jun pixka bat eraldatzen errealitate hau, ez? Ni uste dut garrantzi handikoa dela hori, esan dudana. Kontutan hartzea pertsona bere osotasunean, egiten diren politikak ere bai transversalak izan behar dute, eta kontutan hartu, ez? Zeri eman behar diogun erantzuna. Nei oso kezkatua dago eta gaude elkarteanen asistenzialismoara berriro, ni uste dut, ez? Ja, berriro, bueno, atzera pausa handiak eman direla. Uste dut, instituzioaren menpe egon beharko luketen erantzukizunak hirugarren sektorea hartzen ari dela, eta gainera hirugarren sektore bat kutsu asistentzial honekin, ez? Hani uste dut, azkenean, ez? Ongizateko gizarte batean bagaude, egin behar duguna da ikusi ze behar dagoen, badakigu, ez? Hemen krisi sanitario bat egon dela,
guzti honek krisi sozial bat ekarri duela, eta ekarriko duela handiago oraindik. Ez dauzkagula nahiko errekurtso beharrei erantzun bat emateko, baina ikusten betena eta asko harritzen nauena da, ez gerala bat ere erreibindikatiboak izaten ari, ez gerala, ez gaudela ateratzen edo plazaratzen ezin dugu jendeaten ditu, ezin dugu beraien beharrei erantzuna eman, jendea dago azkenean alde batetik bestera aber nun lortzen duen erantzunen bat, ez? Eta hori ez da pertsona zentzua nahi eta esan, ez? Zentzu integral batean, ez? Pertsona zaindu behar dugu, azkenean izakiten ari gara ere, bai, osasun mentala nola dagoen, ze behar dauden, ez? Emozionala den guztiari ez zaie bat ere erantzunik ematen ari. Harremanak galtzen ari dira, osea, azkenean harreman batek sostengatzen zuen hori, orain ere bai kilikolo dago, ez? Orduan, bueno, ni uste dut hor gizarte bezala eta agente, osea, gizarte agente bezala, hori, hartu behar degula eta horren inguruan, ez, hausmarketa bat egin eta ikusi azkenean, ez, atera behar degula esatea nola gauden eta ze beharrekin topatzen ari gara. Eta, bueno, ba, berriro ere zer ikusi, zer iruditu zaigu gertatu dela, ba, berriro azkenean, ez, ba, gertatzen dena da beti, ez? Badirudi krisi batetik ateratzen geranean, eta azten geranean burua pixka bat altxatzen, eta pentsatzen hasi behar dugunean, ez? Beste erabateko politikak egin behar direla, ba, ongizatea handiagoa lortzeko herritarrengan, ba, horrelako zerbait gertatzen da, eta orduan hori guztia ahaztu egite zaigu, eta ahaztu egite zaigu batez ere eskubidetaz hitz egitea. Eta oinarritzea, ez, egiten ditugun politikak eskubide horietan, guztiok ditugun eskubide horietan. Vale, ba bukatzear gaude, esatea mila esker hemen gurekin egondako hiru hizlariei, oso gauza interesgarriak eta beharrezkoak entzun ditugu. Hitz egin dugu zaintza era integralean lantzeko beharrari buruz, ikusi dugu guztiak zaurgarriak eta interdependientea garela, zaintza emateko eta jasotzeko beharra guztiok dugula. Hitz egin dugu ere egungo denboraren antolaketa hegemonikoaren inguruan, sistema kapitalistarekin lotuta, hitz egin dugu ere ba, gure denbora eta indarra ba, denbora dirutan neurtu daiteken unitate abstraktua dela, baina hitz egin dugu ere ba, bizitzak aurrera egiteko guztiok eutsi behar diogula horretara eta zainduak eta zaintzeko beharra ere badugula. Hitz egin dugu ere desgaitasuna duten emakumeen ikuspegiaz, ikuspegi bikoitzaz, emakume, osea, desgaitasuna duten emakumeek ere zaintzeko aukera dutela eta zaintzaileak izan, osea, ez izan daitezkela, baizik eta badirela, ez? Hitz egin dugu ere, ba, bizitza erdigunean kokatzeko, likadura ere erdigunean jarri behar dugula, jaten duguna baikara, eta gure janaria ere edo gure ekoizpenak ere zainduak izan behar direla eta horiek zaintzen ere ikasi behar dugula eta gure kontsumo ereduak ere egiten gaituela eta horrek horiek ere aldatu behar ditugula. Orain bazkaltzeko tartea izango dugu, atsedenaldia dator orain, ezaztu dena den iruterdietan hemen bueltatuko garela, eta hirugarren panel honetan politika publikoak ezagutu, bueno, ezagutzera ekingo diogula, eta ekimen komunitarioei ere begirada bat emango diogula.
Horixe da guztia, mila esker ere zuei hortxe egoteagatik, mila esker berriz ere zuei zuen esperientzia konpartitzagatik, eta hiru terdietan esan bezala elkar ikusiko dugu. Eskerrik asko.